Pinotxo beste zamorraturik zerrezerriatzeko bilatzen hasi zen, baina aurkitu zuenean leihotik alde egin zion. Egun baten Pinotxo goxiak zeon, da zehose bilatzen hasi zen etxean, da ez zuen ezer aurkitzen, eta orduan arrozari hasi zen. Arrauze egin ondoren, kalea juntzan, zehozer bila, baten limosna ematen zion, da kalekanto iskina baten, basura baten ondoan bilauzun arrautza bat. Eta gero, hasi zen pentsatzen nola jan arrautzia, da pentsauzunean arrautza imusik ematzizkion, da preparatzen hasi zen, da kasua urakin berotuta zekala erakitzen zehola, arrautzia erdibitu zuen, da zoringuan da horrenguan partez txito bat azaldu zen, da gero txituak Pinotxoi agur esan zion, da Pinotxo neharrez hasi zen etxekalako.